Maiaka sarri sentitzen zuen presio isil bat arte gradua lortzeko gauean berandu arte ikasten. Galdetzen zuen bere ametsa merezi ote zuen ahalegina, batzuetan nekatuta sentitzen zen. Bere aita, Sharma jauna, beti lagundu zion bere artean, pazientziaz irakatsi zion kolore bizien asketa teknika berriak. Bere irribarre goxoa etengabeko animo iturri zen. Arratsalde batez, aitari bere estudio zaharra txukuntzen laguntzen ari zela, Maiaka hautsez betetako kutxa bat aurkitu zuen. Barruan, arreta handiz bilduta, arte material zaharrak eta paisaia zirriborro eder eta amaitu gabeak zeuden. Horien azpian, koaderno txiki bat, lausotua, orrialde batean irekita zegoen, non zera irakur zitekeen, nire ametsa mundua margotzea zen, baina nire familiak gehiago behar nau. Maiaren bihotza bat bateko ulermenaz mindu zen. Ohartu zen bere aitak ere, behin, berak orain jarraitzen zituen arte amets berak zituela. Ez zuen artea talentu falta zela eta utzi, baizik eta bere familiarengatik egindako aukera desinteresatuagatik. Ordu estra egin zituen eta errupia guztiak aurreztu zituen, beti ziurtatuz Maiaka pintzel eta pintura hoberenak zituela. Bere maitasun isila bat batean argi geratu zen. Maiaren begiak malkoz bete ziren. Bere sakrifizioak ulertu zituen, bere sorbaldetan zeuden itxaropen isilak. Aita, zirriborro hauek zoragarriak dira, susurlatu zuen, bat astiro eutxiz. Zergatik utzi zenuen. Sharma jaunak tristura zirribarre egin zuen, begirada urrun. Amets batzuek itxaroten dute, berri batzuk egan egin dezaten, nire maitea, erantzun zuen Leon, Maiari begira maitasun sakon batez. Estu besarkatu zuen, erabaki berri indartsu batek bete zion bihotza. Bere aitak ez zuen bere ametsa galdu, maitasunez landatu zituenaren hasiak bere baitan. Bere sakrifizio isilak ziren bere arte asmoen azpiko ego indartsu eta ikusezinak. Egun hartatik aurrera, Maiaka ez zuen bakarrik bere buruarentzat margotu, bere aitaren bidaia isila oratzeko margotu zuen. Bere maitasun isila baloratu zuen, bere sakrifizioak bere indarrik handiena bihurtuz. Gogoratu ikusezin ahaleginekin zuen bidea ireki zutenak. Haien isilpeko sakrifizioak izan ohi dira zuen arrakastarako motivazio ozenenak. Ez utzi haien ametsak lausotzen, egin itzazu harro, zuenak bihotz osoz jartzen saiatuz. Arpidetu, Basque Erepo kanalera, eman atsegin dut bideo honi eta utzi iruzkin bat behean zuregatik sakrifikatu duen norbaiten oroitzapenarekin.